Arratsaleko ordu 2:25 diren honetan, gaur hasiko den Donostia torneoaren nondik norakoak eta pronostikoak emango ditugu. Torneo klasikoa izango da, bi finalerdi eta finala jokatuko dira lehengo urtean ez bezala, izan ere lehengo urtean finalerdi bat eta finala jokatu ziren, eta gainera lehengo urtean bikoteak mistoak izan ziren, aurtengoan ordea bi bikote aspekoak izango dira eta beste bi bikote berriz baikokoak. Gaur emango zaio hasiera aspeko pilotarien norgehiagokarekin eta bertan Elordi eta Zabaleta Altuna eta Rezustaren aurka izango dira. Lehenengo analizatuko ditugunak Elordi eta Zabaleta izango dira. Bi hauek Elordik ezin izan zuen Bilboko txapelketa jokatu, Donostiakoa bai jokatu ahal izango du, eta Zabaletak Bilbon txapelketa oso ona egin zuen, jokatu zituen bi partidak oso ongi jokatu zituen, eta Donostiako torneora nik uste ongi iristen dela. Halere, Aitor Elordi ikusten ari gara pixka bat beteta, uda honetan, azkenean uda gogorra izaten ari da beretzan, nik uste ez zituela inoiz hainbeste norgehiagoka jokatu uda batean, eta normala da, azkenean lehenengo uda gogorra izatea, eta hor pixka bat galdera ikur bat edo jarri behar da Aitor Elordirengan, izan ere ez dakigu nola erantzungo duen maila bitarrak, orain egun batzuk atxeen hartzeko aukera izan du, ikusiko dugu ze freskotasun mailarekin iristen den. Besteak Altuna eta Rezusta hauek nik favoritoak ikusten ditut. Bilboko finalerdian gaizki jokatu zuen Beñat Rezustak, baita Jokin Altunak ere, naiz eta partidaren fase batzuetan berak partida irauli nahi izan, ez zuten partida ona jokatu biek ala biek, eta Arantzatxo hori noski atera nahiko dute. Iruñean txapeldun izan ziren, Bilboko torneoa ezin izan zuten irabazi, eta orain Donostiakoaren bila doaz, bi gipuzkoarrek ilusio berezia ere egingo die ziur, gipuzkoarrak izan da, eta bi hauek ikusten ditut favorito. Rezustak alde batetik bermea emango duela iruditzen zait, atzeko kuadro horietan, eta aurrean Jokin Altuna artista bada, hoko zuloan pilota txikiena ere hartu eta bukatu egiten du, eta gainera Atano hirugarrena bereziki oso ongi ematen zaion pilotaleku bat da. Beraz, Altuna eta Rezusta txapelketako favorito ikusten ditut. Gero Jaka Mari Ezkurrena, Jakak eta Mari Ezkurrenak bikote oso ona osatu dezakete, batez ere Jakak tantoak amaitzen baldin baditu ziur aski Mari Ezkurrenak atzeko kuadroetan agindu egingo duelako, baina Jaka azken norgehiagoketan ongi jokatzen ari da, irabaztaile dabil Lizartzarra, baina Altuna eta Rezustari aurre egiteko kostatuko zaie, izan ere Mari Ezkurrenak Bilboko finalean, batez ere bigarren zatian asko sufritu zuen, pilota asko galdu zuen, eta partida pixka bat gogortzen baldin bazaie horretan Altuna eta Rezusta gehiago dira, eta aukerarik ikusten ez dietena Peña eta Imaz, euren partidan bai, Jaka eta Mari Ezkurrena favorito ikusten ditut, baina Peña eta Imaz hortxe pixka bat, Peñak ikusi genuen lehengoan, bolada oso honean zetorren, baina lehengoan Bilboko torneoan asko sufritu zuen, batez ere bigarren zatian nekatu egin zen, eta Ander Imazek ikusiko dugu zenbateraino eusten dion Jon Mari Ezkurrenari, oso gutxitan pasako da ziur aski agintzera, eta Imazek agintzen duenean Peñak hor abagunerik txikiena baliatu behar du tanto amaitzeko, bestela ezinezkoa izango dute. Gaia badu Peñak horretarako, baina iruditzen zait Jaka eta Mari Ezkurrenaren alturako bikote bat irabazteko oso zaila. Hauxe beraz, esan behar genuen guztia, hurrengoan gehiago izango duzue Kirolunea kanal honetan, bitartean ongi izan agur.